Bat txerri, 2 elefantea, 3 oilarra, 4 txakurra, 5 astoa, 6 izarea, 7 txoria, 8 ardia. 9 arraina, 10 txitoa, 11 hartza, 12 katua, 13 lehoia, 14 tximino, 15 izurde. 16 tximeleta, 17 beia, 18 izarra, 19 inurria, 20 zaldia. Mikelen txakur txiki dendan dago. Zooko arrotza oso handia da. Ospitaleko atean txoriak daude. Elizaren atzeko partean oilo bat bizi da. Hiriko parkean koloretako tximeletak daude. Hondartzakoi errepidean behi lodi bat agertu da. Herriko zoan lehoi asko daude. Ibaiako hasieran izurde bat agertu da. Mendiko tontorreko zuhaitzan tximinoa dago. Kale erdian katu beltz bat dago. Aitak, polizia dena, Bilboko udaletxean egiten du lan. Goizero, eguzkia dagoenean, oso pozik joaten da lanera. Baina euria egiten duenean, ez du inorekin hitz egin nahi. Horregatik, izugarri gustatzen zait uda denean. Amaia bere zaldiarekin mendira joan da. Asto handia polita da. Gaur zu udalera joango zara. Txakurra eta katua gerrira joaten dira. Armiarma elizan egoten da. Zu udalera joaten zara. Aeroportuan zaude. Hasteko igo ospital arte. Gero joan eskuinera kotxedenda arte. Ondoren igo kale B. Lehen etxea. 2. errepidea. 3. denda. 4. ogi denda. 5. udala. 6. eliza. 7. mendia. 8. lakua. 9. kalea. 10. eskola. 11. hiria. 12. parkea. 13. merkatua. 14. hondartza. 15. zinema. 16. ibaia. 17. herria. Aita bere txakurrarekin errepidetik Bilbora joan da eta Mikelekin topatu da. Mikel oso triste zegoen, bere katu zuri joan delako. Horrezegatik, biak poliziarengana joan dira. Maialen nire baserriko behi bat da, eta oso handia da, normalean oso pozik bizi da. Baina gaur urduri dago ardi txiki bat etorri delako. Untxi jauna herrira joan da. Hasieran, hartz sukaldariari bizita egin dio eta tarta eder bat jan du. Geroago, elefante poliziari agurtu ondoren hondartzara joan da. Hor ardi alkatea aurkitu du, beti bezala eguzkia hartzen. Amaitzeko, behi arategira hurbildu da eta saltxitzak erosi ditu. Orain, guztiz nekatuta dago eta bere etxera bueltatzen da erosketa guztiak eginak. Elizan zaude. Hasteko joan eskuinera. Gero kale bat behera. Ondoren 2 kale eskuinera. Amaitzeko joan 2 kale gora eta kafetegian zaude. Elizan zaude. Hasteko 2 kale eskuinera. Gero joan merkatu arte. Ostean kale bat ezkerrera. Ondoren bat behera eta bat eskuinera. Azkenik, jeitsi errestaurante arte.